Kaixo, egun hauetan baratzetara jun ezinik gelditu gea, baina etxeetan egin dezakegun gauza bat hazitegia dira. Hazitegiak egiteko 3 gauza behar ditugu. Haziak, ontziak eta lurra. Eta esango dizute, nik etxean ez daukat hazirik, nik gauza bera pentsatu nuen, baina pixka bat buruari buelta batzuk emanez konturatu nintzen jaten ditugun gauza asko haziak direla. Dilistak adibidez, garbantzuak, babarrunak, beraz horiek erabilitzakegu gure hazitegia egiteko. Eta jaten ditugun fruituetatik ere haziak atera ditzakegu, beraz probatu dezakezute sagarraren haziarekin, adibidez, edo tomatearen haziarekin. Beraz ziur nago zuen etxeetan ere haziak egongo direla. Behar dugun bigarren gauza, potoak dira. Potoak edozer gauza balio digu, beraz irudimen pixka bat bota, izan daiteke jogurraren potoa, edo agian komuneko paperaren tutuarekin egin dezakegu pototxo bat, irudimenaren arabera. Eta azkenik behar duguna lurra da. Lurra agian zailagoa izango da etxean aurkitzea. Batzutan eukitzen ditugu lorontzi zarrak eta bertako lurra aprobetxatu dezakegu. Horri, kafearen hondarrak eta arrautzaren oskola xetuta gehitzen badiogu, erabili dezakegu gure hazitegiarentzat. Eta ez baldin badaukagu inolako lurrik, kotoi pixka batekin edo komuneko paperarekin horiek bustizio, hazia jarri eta hortik ere landareak aterako dira. Beraz, nik animatzen zaituztet irudimen pixka bat bota eta etxean dituzuten gauzekin hazitegi bat sortzeko. Nik zalantza bat neukan eta izan nire etxean zein izango zen tokia proposa hazitegia egiteko. Behar du argia eta berotasuna, beraz leiho baten ondoan izan behar du. Orduan, nire esperimentua aurten izango da, arrautzaren oskolak erabiliko ditut poto bezala, ez bai ditut asko, eta barruan kotoi pixka bat jarri dut, ur pixka bat bota, ondo busti dadila kotoia, eta bertan dilista batzu jarriko ditut. Gero, kotoi pixka batekin estali eta berriz busti. Horrela, hainbat adibide eukingo ditut, toki desberdinetan jartzeko, eta datorren urteari begira jakingo dezindan ere etxean tokia proposena hazitegia egiteko. Beste 1000 esperimentu egin daitezke argi gehiagorekin, gutxiagorekin, nola ateatzen dian landareak poto batean, bestean. Beraz, animatzen zaituztet zuek zuen esperimentuak egitera.